egia zorionak bakit ez dela postekoa zuretzat, baina bigarren postua berezia izan behar du eta kulturatuko zea lan asko egiten ari zara urtean zehar ekipoa gerengatik, eta gaur, zure aukera izan duzu, ez ezin izan duzu errematatu, baina berriz ere erakutsi diguzu guztiei hor egoteko hankak dituzula. Bai, aurten gehien bat lan egitea tokatzen izan taldekidentzat. Suerte hauke talde hona gatela eta lan hori gehienetan erremata dute guela, eta gaur de tokatu lan egitea. Baina geho korte hona hartzeko gai izan naiz, eta helmuga jatuan korta izan da azkenen, baina lautik 3 aiatu da eta 3tik bigarra egin dut. Zer moduz junda eguna orokorrean, esan duzu lan egitea tokatu zaizu beti bezala, baina gero gaurkoan bai zure aukera izan duzu. Bai, azkenen nik bilatu duten aukera izan da, hor atake asko egon dira, eta errepetxo baten indarrea atake bat izan da, lau jungea eta horreteko gai izan naiz. Ikusiko dugu olako Iñaki gehiago urtean geratzen dian asteetan. Karrera gutxi bat zaila, asik ez da izan tokatuko, baina hortan saiatuko gara bintzat. Zorionak Iñaki benetan. Mi esker.